Kaixo, Luis naiz, Gipuzkoako didaktikaria, eta, labur azalduko dizuet, ikastaroa zertan datzan. Orduan, ikastaroa nagusiki, 3 atal izango ditu. Lehenengo atalean ikusiko dugu, zeintzuk diren metodologia aukeratzeko oinarriak. Bigarrengoan, ikusiko dugu, joera metodologiko nagusien azterketa, historian zehar nola garatu dien, zeintzuk izan dien ideia nagusiak, ideia nagusi horiek nola aldatu diren. Eta azkeneko puntuan, egungo joera metodologiko nagusia, atasetan oinarritutako irakaskuntza aztertuko dugu. Eta, hor, pixkat modu zehatzago batean aztertuko dugu zertan datzan, ez? Orduan, metodologiari dagokionez labur esan, kontuan hartu behar dela helburua zein den, nor lortu behar duen, zer da lortu beharrekoa, eta, hortaz gain gurean helburu nagusienetakoa da ikaslek komunikazio gaitasuna eskuratzea, alegia hitz egitea edo normal komunikatu izatea edo idatziz, edo dena delako edozein biden bidez. Baina hortaz gain ez dugu ahaztu behar, komunikazio gaitasunaz gain, nolabaiteko helburu euskararen berreskurapenean ere eragin nahi dugula, eta hortarako nahitaezkoa da ikasleen motivazioa lantzea eta erabilera lantzea, ez? Orduan, horiek izango dira ikastaroko ideia nagusiak, gero ere noski ikusi beharko dugu hizkuntzaren nola ulertzen dugun, eta hor ikusiko dugu zeintzuk diren gaitasunak, adibidez beti askotan pentsatu izan da gramatika hutsa dela, ez gramatikaz gain, hizkuntza eskuratzeko badago beste hainbat atal, eta hor ikastaroan zehar ikusiko dituzue oso atal interesgarriak, ez? Eta, gero hortaz gain, taldean aritzen gara, eta taldeekin aritzeko, talde dinamika nola planteatu behar da, ze jarrerak landu behar diren, talde lana garatu alizateko, eta hoxe da azken baten, ez? Hitz gutxitan esan da. Beraz, ikusiko duzuetan zehatzago ikastaroan, eta hone egin.